Duela 2 urte, ilusio handiz, hasi genuen komentuko kultur topagunea martxan jartzeko prozesua. Komentuan musika, dantza eta antzerkiko eskolak eta eragileek egongo dira. Hasieratikan bi gauza izan ditugu kontuan. Alde batetik, prozesu hau eragileekin batera aurrera eman behar genuela, eta bestalde, eraikin hau Zumaiako ondarearen zati importante bat zala. Hemen gaude komentuko lorategian, eta komentuko lorategi hau da sarrera baino ez, eraikin handi batentzat. Hemen kokatuko da komentuko kultur topagunea, eta hortarako, egitasmo hau aurrera egiteko herriko elkarte, kide askoren laguntza izan behar izan dugu eta izango dugu. Hasteko eragileekin egon ginen gure egitasmoa aurkezteko eta hainbat saio antolatu genuen beraien iritzi eta beharrak jasotzeko. Udalak talde desberdinengan jo zun eta gure eskaerak eta beharrak, eskatu ziguten eta gu guriak bota genituen eta hor danen artean osatu dugu pixkat, nola izango litzaken proiektu hori. Baita ere kudeaketa nola izango litzaken, hortan ere parte hartu dugu. Ubilloz jauregi txikitxo gelditzen naizaku daukeun ikasle kopuruatiken. Bait ere irisgarritasun arazuk daude. Orduan konbentue, oso egoki etorriko zaigu espazio aldetik, gelak egokituta hobeto egongo ye. Orduen bai musika mintzaira, musika tailerra, antzerki, dantza, instrumentuk, gelak hortako egindako egokituta egongo ye, eta hori erakusteko orduan garrantzitsua da. 10 urte hauetan, gure lanak, eta baita gure beharrak gehitzen joan dira, eta komentuko proiektuak guretzat izango da, aukera ederra, gure beharrak betetzeko. Gune hau zerrek osatuko du? Musikak, dantzak, antzerkiak eta horrela arlo hortan dauden elkartiek, zer esan handia izan dute eta izango dute. Zein dian elkarte hauek? Zerrenda esango dut, baina ez dago amaituta zerrenda hori hau gonbidapen bada, bai herritarrentzat eta arlo hauetan jarduten eta jarduko dutenentzat. Musika banda izango litzake bat, izango litzake San Pedro Abesbatza, Zumai Txaranga, Zapere Haude Sinfonieta, Astindu Dantza Elkartea, Zumaiko Txistulari Banda, Zutrik Trikitilari Elkartea, eta baita hor antzerki munduan dabiltzan jendeak. Antzerkia irakatsi musika eskolan irakasten da, eta musika eskola da, gune hontan beste papel oso oso garrantzitsu bat izango duna. Zumaiar denek dakiten bezala, komentua eraikin berezia da, eta berezitasun hori nahi izan dugu mantendu proiektuan. Zentzu horretan, ondarearen babesa aukera bat bezala ikusi dugu, eta ez oztopo bezala. Proiektu honekin lanean hasi ginenean, udaletxeak, eskaera desberdinak egin zizkigun. Herriko eragile desberdinekin batera osatutako programa hori, beraien beharrak, finkatzen dituen programa hori, eraikinen sartzia, alde batetik, eta bestetik, behar horreik sartzeko orduan eraikinekiko errespetua izatea. Hau da, babes teoriko eraikin bada, babes horrek eskatzen duena da, bere izaera, bai konstruktiboa, bai imajin aldetik mantentzia. Lanketa hori, bi arlo desberdinetatik garatu dugu. Alde bat da barruan egin beharreko lanak, barruan egin ditugun lanetan, gaur egunean berezienak dian gune desberdinak bere horretan mantentzen saiatu gara. Adibidez, monjen zeldak edo logelak zeuden solairuako pasillo edo, bueno, pasillo zirkular hori, horren imajina berdin-berdin mantenduko da. Beste alde batetik, patioa ere estali gabe mantentzen dugu. Beste alde batetik, badaude, eskilerak edo refektorioa, hau da, jangela, edo tornua eta bisa-bisak ematen zian guneak, horreik ere bere horretan uzten dia eta egiten dian indartze edo aldaketak, ikusten ez dan aldetatik saiatu gara egiten. Azkenik eraikinean beste elementu garrantzitsuenetariko bat eliza edo kapera da. Kapera hori ere auditorio bihurtuko dugu, baino gaur egunien ditun ezaugarriak mantentzen. Eta bestalde, kontziente izan behar gara, klausurako komentu bat izan da, herriakiko, harresi baten barruan zegoen irla moduko bat izan dela, azkenengo 400 urtetan gune guzti hau. Orduan, guk lantzen saiatu garen beste puntu izan da, herria eta komentuaren eta bere lorategien arteko, elkarrizketa hori. Horretarako, gaur egunean San Jose kalia eta lorategien artean dagoen patio honetan sortu du gune guztiarako, ez, kultur topaketako eraikin honetako sarrera berria. Sarrera eta kale bat izango da, kale guztiz publikoa, lorategiak publiko bihurtzen ditunak, eta era berian eraikinan irakurketa, alde publikotik, ahalbidetuko dauen gune bat. Guk elkarlan asko egiten ditugu Zumaiko beste elkarte batzuekin eta, behaiekin harremanak eta pentsatzen dut hobetu egingo diala, zuzeno izango diala. Gure helburuetako bat danez, elkartien harrobi izan eta behauekin elkarlana, bai, herriko kulturan parte izateko, aktiboki kultura dinamiko baten parte izateko, orduan oso ondo etorriko zaigu, ze, musikak dun espresioako eta emozioako indarrai esker onura asko egin dezakeula sentitzeu. Eta orduan, espazio egoki bat izan ezkeo, guretzat aberatsa da. Komentuan proiektu honek bertan elkartuko gean elkarte edo norbanakuen beharrei, erantzun bat ematiaz gain, nere ustez, sinergiak sortzia lortuko du. Bertan edifizio berdinean nukleo bat sortuta, bertan, orain arte egiten dian arren, elkarlan gehiago, ideia gehiago, sorkuntza hobiak eta onauak sortuko diala iruditzen zait. Hau izango da gunea elkarte hauen arteko elkarlana bultzatzeko, ze orain arte, elkarte hauek behaien artean eta udalarekin eta herritarrekin lan egin baldin badute ere, hemen, espazioa konpartitzean, lorategian ideiak partekatzean, eskilaretan alkarren onduan ibiltzean, pentsatzen dugu, nahi dugu eta seguru gaude gainea, egitasmoak errezago loratuko diala eta lana guztion artean errezago egingo dugula.